Antzinako Txinan, enperadorearengana eramaten zituzten hezkuntza berezia jasotzeko. Hemen ez bezala. Adimen handiko haurrak dira, gaitasun edo talentu aparteko umeak. Superdotatuak hitzarekin ere ezagutuak. Niri bez ez zait asko gustatzen, ez suena como, ez dakit, emoten du besteak baino gehiago zarela eta ez da hori. Osa, ez da hori, hori txikito izan digo, zu ez da inor baino gehiago, ez da inor baino gehiago. Bakoitza dauzka gaitasun batzuk edo ezberdintasun batzuk, ezaugarri batzuk, baina horrek ez du esan nahi, eta berak hori oso barneratuta dauka. Eta, karo, igual gelan hori izaten diote, eta, bueno, nik uste bera pizkatzo bat deseroso sentitzen dela. Azkarra, diferentea eta pizka bat baztertuta. Sormena, sentiberatasuna eta bakardadea. Arrunta, ezkutatua eta ez ezaguna. Arazoa, motivazioa eta bakardadea. Sormena, sentiberatasuna eta arazoak ere bai. Doaia, kreatibitatea eta aukera. Aukera, egokitu, bakardadea. Badira hainbat estereotipo gaitasun handiko pertsonen inguruan. Hala nola, askotan, ume ez ulertuak izaten direla ere. Eskolan aspertzen omen dira. Harremanetarako zailtasunak izan ditzakete. Beraz, semeek ere adimen handiak dituzela albistea jaso zenuenean, ez zenuen sorpresaz jaso albistea? Ez, esan sorpresa egon zan preokupazioa. Preokupazioa, zenik ez dut hau loteria bat bezala ikusten. Nik ikusten ditut alde txar guztiak eta batez be porrot eskolarra. Porrot eskolarra hor dago, niretzat horizontean momentu honetan dagoen gauzarik garrantzitsuena. Horretaz eskapatzea. Den etortzen zaigu burura, Sheldon Cooper, holako jende inadaptatua, jende asoziala, eta bueno, ulertu behar da, zergatik handan jende hori horrela ez. Txikitatik ni sentitu banaiz tokiz kanpo, esan didate, ez mugitu, zoiaz parte hartu, iso, eta azkenan nire sentitzen naiz, ni ikusten dut aldatera eta bestera, eta ni ez nahi hauek bezalakoa, nik bitxo raro bat naz, eta gainera inguruneak ere horrela, devoluzio hori egiten ditere bai ez. Hor egoten da, sozialki, istura bat egoten da. Ezin duguna jasan, da protokolo pilo bat egotea, kasuistika pilo bat entzat, baina kolektibo honentzat ez egotea bapes. Zepa, azkarrak direnez irteko dira aurrera. Eta hori ez dakia, hor dauz datuak. Porrot eskolarra oso altua da beraien artean. Eta porrot eskolarrak egitzen dau, gero beste defizientzia batzuk. Autoestimarena, askotan esan dut, autoestima bajuak, depresioak, bueno. Alegia, gaitasun handiek bizitzan porrota eta zaputza ekar ditzakete. Egungo hezkuntza sistemak ezpaitaki nola bereganatu, zenbat diren ere garbi ez dagoen koefiziente altuko pertsona hauek. Ez da posible, Espainian beste lurralde batzutan daude askoz proportzion, askoz zume gehiago gaitasun altukok, Euskal Herrin baino. Ez ezago ez daudela detektatuta, eta ez bali maitu ze detektatzen, ez dute bereik larekingo. Daude arazo asko, batek pila jarri barrikunak. 20.000 agertu behar ziren. Andaluzian, 11.000 uste dut dauzkatela detektatuta. 11.000, zer gertatzen da?
Andaluzian, gaitasun adimen handiko ume gehiago dauz? Euskal Herrian baino? Hori ezin da ulertu. Han bilatu egin dituzte. Hemen ez. Nabaritzen duzu klasekideak baino azkarragoa zarela? Bai. Eta irakasle askotan horitzen naiz, benga, zeinek erantzunen dit, hanin txosti izan ezik. Orrun gertatzen da, pentsatzo bala, ni naizela ezakit, entziklopedia bat, igual klasen eitetakatz bat, eta jende behidatzen nahi arraro. Eta ez da horrela. Nik ezakidena perfecto egiten, asko sentitzen dut. Eta baldin badezue, zerbait asko landuko izuena, hartu horrena gailu bat eta behiratu Google. Gaur, gaitasun handitan. Joko dozu. Mario. Mario? Zer da Mario, a ber. Baina, bueno. Hau ez dizute erakutsi musika eskolan. Gure lehen geltokia Mungia herrian. Ikusgai duzuen familia 5 kidek osatua da. 3 badute gaitasun handienen jabe izatearen diagnostikoa. Beste 2 frogak egin gabe daude. Hori joko duzu jendearen horrean? Ez dut joko, pero ni de fly. Vale. Ni de fly. 3 seme dituzue? Bai. Eta 3 dituzte adimen handiak. Bueno, bik ziur. 3. oraindik txikia da, eta orain hasiko gara ikusten, ze parte genetikoa dauka, eta familian argi ikusten dugu bebai txikiak badaukala. Zertan nabaritzen diozue? Nire semeek ez dituzte ekuazioak egiten, edo horrelako gauza arraroak egiten, pelikuletan ikusten diren gauzak. Baina adibidez, txikiak 3 urterekin jainkoari buruz pentsatzen dago, pilo bat. Trena egin nahi dozu orain? Indika? Bai? Zer, ez dakizu hitz egiten ala? Bai, baina ez oso nahi. Egoitz, adimen handiko pertsona zara. Kontatu aldi guzu zer den hori? Zertan zarete bereziak? Bueno, sormen handia daukagu, gauza bat gustatzen zaigunean, asko zentratzen gara gauza horretan, alderantziz bebai, gauza bat gustatzen zaigunean, interesa mantentzea asko kostatzen zaigu. Zu zertan bereizten zara? Bueno, hizkeran eta memoria bebai oso ona daukat. Hizkeran? Hizkeran, Jendeak esan dezake hau adimen ahalmen handiak dituen pertsona dela zure hizkeragatik? Pedantea erabiltzen duten hitza, gehiagotan. Patioan arazo pilo bat euskan. Egunero norbaitekin burrukan egoten nintzen. Eta borroka horiek zergatik esaten ziren patioan? Bueno, autoestima gitzi neukan eta pertsonalitate nik uste nahiko indartsua. Umeak futbolera jolasten joaten zirenean, ni adibidez irakurtzera joaten nintzen, liburu bat eramaten nuen patiora, eta umeren batek hori ikusten bazuen, eta ez dakit, burla edo iseka edo zer. Berak igual ez zuen burla edo iseka egiten ari zenaren pentsamendua, baina nik horrela ikusten nuen. Jakituria bereziren bat ateratzen dozunean, jendeak atake bat bezala ikusten dago. Eta jende askori ez zaio gustatzen zuk dakizuna kaleratzea. Baina, hau handia neukan eta beti ateratzen nuen hori. Eta gainera, ikusten banuen norbaitek gai hori buruz utxuneren bat zeukala edo, esan dizut, autoestima bajua neukala, eta orduan autoestima baju hori konpensatzeko, beti behatza begian sartzen nuen. Eta orduan, hortik borrokara joaten ginen, beti, direkto. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Lagunek igual ez zuten ikusten, iraina egiten ari zirela edo
Edo bai, baina nik horrelako pentsamendua baneukan, eta berriro esaten dut, nik oso autoestima bajua neukan, eta orduan, ez da balak esalta. Reakzio oso estremoa eukitzen nuen beti. Open your eyes, look up to the skies and see. Zemotatako liburuak izaten zenituen eskuartean? Novelak. Eta zenbat urterekin? 4. mailan, Julio Verne, Tolkien, zientzia fikzioa, guzti hori. Da beti nengoen, hortik, hori izan nire eskapea. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause I'm easy come, easy go, little high, little low. Kanpotik ikusita mito asko daude, ez? Adimen, ahalmen handiak dituzten pertsonen inguruan. Pentsatzen da igual egin zen batzuk direla, dena dakitela, baina ez dakit azkenean abantaila den edo desabantaila den. Desabantaila. Desabantaila oso argia gainera, oso argia. Anyway the wind blows doesn't really matter to me. Maizu guztiek, andereño guztiek, beti nire gurasoei, ni alperra nintzela esaten ziten. Eta orduan, San Benito hori beti eukin nuen. Arazo bat izan zen niretzat. Zergatik? Zure buruari gehiago exigitzen zeniolako? Ez... Autoestima... Ez, karo, orain, nagusiana zela, nik badakit letretatik askoz erosoago ibiliko nintzala. Ez duzunez ikasi behar, ze gauzak azkar hartzen dituzu, benetan ikasteko ohitura behar denean, unibertsitatera heltzen zarenean edo, eta orduak sartu behar direnean, ja ez daukazu ohitura hori eginda. Eta ja egiteko oso berandu da. A ber, ba. Zer jan duzu gaur eskolan, Endika? Hori egia da, ez diguzue kontatu gau. Zer jan duzu eskolan? Leheneko kaltera zer izan da? Zu goratzen? Gurutze? Nola da bizitza etxean lau izontxorekin eta laurak adimen handikoak? Edozein familiatan bezala, bakoitza bere ezaugarri bereziekin, baina nik uste dut nahiko normala. Ez dakit, ezin dut esan ezer berezik denik. Egia da nahiko nekagarria dela, batez ere umeekin, beti dauzelako galderak egiten, aktibotasuna behar dute, baina horretaz aparte nik uste dut oso familia normala garela. Ze galdera egiten dituzte? Txiki-txikitatik ibiltzen dira buruari bueltak emote. Ez dakit, badidez orain Endikak 3 urterekin pasatu du sasoi bat, dana heriotzari buruz, eta zer den jainkoa, eta planeta, mundua bukatuko den, ez den bukatuko horrelako kezka batzuk dinozula, 3 urteko ume bat nora doa hau pentsatzen, ez da? Identifikazioa, ahaldela goiztiarra. Nor dugun gaitasun handien jabe eta norrez. Bere biziko garrantzia ematen dio identifikazioari Garbine Badiola psikologoak. Gaitasun handietako pertsonak biltzen dituen aupatu izeneko elkartearentzat egiten du lan Garbinek. Identifikazioarekin gehiago dagoz identifikatuta mutilak neskak baino. Batzuetan neska bebai kamuflatu egiten dira, ero ez dute nahi izan protagonistak. Zu ere adimen gaitasun handikoa izan zaitezken susmoa daukazu etxean? Ni ez nahi inoiz identifikatu izan, baina irakurri dugun guztia ikusita, eta ni pentsatzen dut nahiko posiblea dela, bai. Baina ez daukate hori konfirmatzeko behar handi bat. Baina izaten dute adimen handiko pertsonak elkartzeko joera daukatela hori egia. Normala da bestalde batetik, ez da, zu elkartzen zaren pertsonekin, eroso egon behar zara elkarrizketa bat eukitzeko edo ez da sintonia bat euki behar dozu, eta azken finean nik uste dut nahiko normala dela. Eta zergatik ez dira identifikatzen emakumezkoak? Emakumezkoak orokorrean arazo gutxiago ematen ditugulako gela batetan, eskolan, txikitatik joera deko, ez dakit hezkuntzagatik edo ez dakit taldean murgiltzeko eta gehiagin ez nabarmentzeko. Eta denbora osoan ez dakit zure benetazko izakera hori pizkatzo bat ez dakit zen etxan atzera botatzen edo zapaltzen egoteak ere bere ondorioak ere ukitzen ditu nagusia zarenean, klaro.
Orain, zenbat urte dituzu? 12. Eta, zer ikasten ari zara? DBH bat. Gustora zaude institutuan? Momentuz bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna institututik? Ez zaudela eskolan bezain kontrolatu eta holan. Lehen hezkuntzatik gauzak aldatu dira? Bai. Zertan? Batez ere, irakasleak aldatzea eta hori, aldaketan dia izan da niretzat. Sentitzen zara institutuan nagusiago? Bai. Zuk euki behar duzu, suertea tokatzen zaizkizun andereñoak edo maisuak, implikatuak egotea eta hor sartzea eta beraien kabuz gauzak ikustea eta gauzak ikastea eta formazio bat hartzea. Eta hori tokatzen bazaizu, da guri tokatu zitzaigun, suertea daukazu eta umea aurrera irtetzen da. Baina, klaro, hau ezin da suertearen esku gitzi. Zeintzuk dira zure afizioak? Informatika eta bideojokoak eta hori eta musika, gitarra jotzea. Zure lagunen artean aurkitzen dituzu interes berdinak dituzten pertsonak? Bai, baina ez oso berdinak. Osea, bideojokoak eta hori bai, baina ez hainbeste informatika eta holan ez. Ezin duguna jasan, da protokolo pilo bat egotea, kasuistika pilo bat entzat, baina kolektibo honentzat ez egotea bapes. Zepa, azkarrak direnez irteko dira aurrera. Eta hori ez dakia. Da informatikan asko sakontzea lortzen duzu? Asko ez. Pertsona nagusiek baino gehiago dakizu? Depende zein pertsona nagusi. Hor dauz datuak. Porrot eskolarra oso altua da beraien artean. Eta porrot eskolarrak ekitzen dau, gero beste defizientzia batzuk. Autoestimarena askotan esan dut. Autoestima bajuak, depresioak... Zuretzat, adimena handiak izateak zer suposatzen du? Nola eragiten dizu zure izaeran? Izaera, gutxi ikastea etxean. Eta uste dut ere alferra izatearen deribau bat dela. Ez, al revés, alferra izatea adimen handikoaren ondorio bat dela. Tokatu zaizu ekainia saltzea zer den adimen handiko pertsona izatea? Bai, garrantzitsuena pentsatu duguna izan da, bera pizka bat gora ez etortzea. Horregatik ez duela inoiz ikasi behar izango, ez, ikastea garrantzitsua da, eta ohitura batzuk hartzea, eta batez be, beste pertsona batzuk, zu izan zaitezke ona gauza bat egiten, baina beste bat izan daiteke ona beste gauza bat egiten, eta zu baino bea. Nabaritzen duzu klasekideak baino azkarragoa zarela? Bai. Zertan jarriko diguzu adibideren bat? Azterketak eta holan. Atara hori izan dut beti nota altuagoak, besteek baino. Eta niri horiek ere sorprenditzen nau. Denak daude esaten atara dutela 7 edo 6 eta nik de repente 9,5 eta Noizbait, izan da arazo bat hori zuretzako? Arazoa... Azkarragia izatea, arazo bihurtu da noizbait? Oraindik ez, nik uste dut. Momentuz ondo nago. Ilea jausten zitzaion. Psikologo batetara joan ginenen, psikologoak ez zigun bapes lagundu, baina ezagutzen genuenez nire kasua, bilatu gendun psikologo infantil adimen handietan espezializatua. Zegoen bakarra zan. Orain dela 9 urte. Orain ja gehiago dauz. Iraindu zaituzte edo baztertu zaituzte azkarra izateagatik? Ez, azkarra izateagatik ez. Pasatzen dena, txikian nintzenean, denak zeuden futbolera jolasten eta holan, eta ni denak kirolen munduak zait asko interesatzen, eta orduan egoten nintzen normalean bakarrik edo lan. 4 urteko gelan,
hilea jausten hasi zitzaion, kalbak ataratzen. Karo, pediatrak esan zigun hori estres kontu bat zala. Bakardadea sentitu duzula esango zenuke, zure izaeragatek? Bai, baina ez da zertan txarra izan behar. Osa, batzuetan bai, bakarrik sentitu naiz eta txarto sentitu naiz. Baina beste batzuetan nik nahi esan dut bakarrik egon. Emoten zituen pati orduak bakarrik. Ordu bete, 2 ordu, karo, igual jantokiko orduan, baskatzen dute eta gero ordu bete emoten dute jolasten, eta berak bakarrik emoten zuen. Eskina batetan, bere munduan. Eta zergatik ez zaizu gustatzen superdotado hitza? Pues como Sheldon Cooper bezala esatea. Eta hori ez duzu nahi? Ez. Zergatik? Ez nahi Sheldon Cooper bezala. Ze Sheldon Cooper zer da, raro bat? Bai, friki total. Beti, hitz egiten gauza superkomplikatuaz, gauza normalak balira bezala. Eta ni, uste dut ez naizela horrela. Garai hartan zure aitak esaten du nola sozializatzeko arazoak zenituen. Horiek ez dituzu gogoratzen? Bai, gogoratzen ditut. Eta, hori futbolarena eta gauza horiek denak. Adibidez, futbolarekin oso argi ikusten dut, beti izan naiz como el rarito, baina ikusten dut ere dagoela jende gehiago. Ez zaiola gustatzen eta ni bezalakoa direla. Nondiziko zinake? Nahi bide eta gustatzen zait, baina eski... Eske daude torre gehiegi. Los apartamentos tienen que ser más pequeños que no sé qué. Eta nahi apartamentu txikik ez ezki gustatzen. Airbnb, bale. Eoteko horreun batzuk bale, baina bizitzeko ez. Zediak txikikik. Gaina, 4 pertsonako famili batentzako. Igual pertsona batentzako nahikoa da, pixu bat, baina... Igual 2 pertsonantzako, baina 4 pertsona... 4 people... Alaia, nahikoa da. Gure gaurko bigarren geltokia Irura herrian. Alaia, 12 urte, eta Urki, 11 urte, nebarrebak. Biak adimen handikoak, biak Donostiako San Luis Lasalle ikastetxeko ikasleak. Adimen handietan espezializazioa duen eskola bakarrenetarikoa. Adimen handiko pertsonak zertan garen desberdina, nik ez nuke jakingo esaten, ze gainea, adimen mota ezberdina daude eta adibidez. Adimen handiko pertsona bat izan daiteke matematikan oso ona, baina gero marrazketan oso txarra. Edo ez nahi gertatzen zait hizkuntzatan ekona naiz, dependez hizkuntza, baina adibidez marrazten, ez dakit marrazten. I drove to New York in a van with my friend. Adimen handiak nitula kontuatu nintzen, beida. Ni neon 3. mailan uste dut, LH3, eta jun behar izan duen Bartzelona, eta, Bartzelona pentsatzen duen oporreta egin zela. Baina, Bartzelonan gaunuen bitartentze, egun desberdinak, egun batzuk egon ginean, nire amak esan ziten gizon baten gana, deitze zara Bertxe. Eta orduan, Bertxekin ziten azerketa arraro bezalako bat, hau da, 2 egunez ziten azerketa arraro bezalako bat, zala oso arraroa eta ez goatzen, zuen gozak nik ezkinak iten, nola txikian nintzen, eta gero handik egun batzuta, Bertxe horrek esan zen eraita mai nintzala gaitasun altukoa, supuestamente, eta aldatu harri dutela eskolaz. Zen ninoan eskola baten, ikastola baten, ezala oso ona olako jendeantzako. Orrun horreatik, hasi zian pentsatzen, eta hasi zen kramitekiten nion etortzeko. San Luis Lasalle ikastetxean badaukate adimen handiko umeentzako programa berezia. 15 urte daramatzate eta aitzindariak izan dira, Euskal Herrian ez ezik, estatu mailan. Talde baten bali badaude 30 haur. Eta denak ez dute arazorik sortzen. Andereñok esaten badu hau behar da, eta isilik oite bali badute,
baina beraiei iruditzen ban bazai, hau txorakari bada, esan ningo zue. Eta naturalide guztekin esango zue, hau txorakari bada, andereño. Ikastola taldatu gendun bulinean jazartzen ezalako, eta konponbide bakarra bulinean bukatzeko zen ikastola zaldatzea. Zoriontsuga da, eta beak esaten duna, ni bezalako jende gehiago dago. Bueno, ni honi etorri nintzen, kurso hasi baino lehen hon batzuk prueba, prueba, eta ni nire adineangatik jun behar nun laugarren maila, zeia denboa bat pasazan, bertxekin onianetik horren, supuestamente hon behar nun laugarren mailan, baina esate ziaten 5. maila juteko, eta nik ez nun ulertzen, esaten du, bueno, prueba bada. Eta ero ja, kurso hasi zanen, nire izan ziaten 6. maila juteko, eta nigo atzen nahi zentzuten nula erakaslea esaten, 6. mailan zaudete, eta nire hon harritu, eta 6. mailan hau, niko marru 5. mailan. Baina, bueno. Iban, adimen handiak izatea, abantaila da, edo ez, hori mito bat besterik ez da? Gaur egun gauzak doaden bezala, ez bada ondo kanalizatzen, problema bat gehiago da, abantaila bat baino. Ze adimen handiak daskan jendiak, disinkronia handiak enkitzen ditu, eta adibidez alderdi emozionala eta sozialean, arazo asko eukitzen ditun jendea da. Orduan, ez bada ondo hartatzen eta ez bada ondo bideratzen hori, adimen handia izatea ez da inongo, handiko izatea ez da inongo abantaila, arazo bat izaten da. Idazten hasi zanen, niko jasko ikusi non, eskezuk seguro etxenak utxin duzula. Eta jakutsi baren badiot zer? Hendik ez duen irakutsi, beha bakarrik ikasi zuen. Zeon, adizion. Edo matematikatan, aigago handi batuketak eta kinketakin da, zatik hasten da biderketakin. Kurosia da doalako. Ez? Eske, a ber, nahi iritzen badaudela guraso batzuk daudenak oso komodok, eta, eskubide oso dakazu, baina nahi ez kargu hartu, nahi saiatzen emanez aurre horrei launtzen. Nahi hori launtzen bali maiot, eta motibatzen bali maiot, eta informazen bat bali maiot, eta behakin egunero lan nahi bali manaiz, ez tezu nahi kargu hartu behar. Nik uste. Depende nahuten gehan oso errexatzen daiteke. Artza zedazkin bakorregen erroizilet, diala oso merkeriak kakabapeina dira, oso merkek. Bai, urkia oso merkek. Juten gehan toki bat, alkilamosun erbinibi, eta etortzen gehan. Eta bera, alaiak ukizun, behontzan, 2-3 urtez diagnostikatuta como un trastorno aurrena espektro autista, eta gero autismo bezala. Eta zokan, bere profesora da apoio, egunez 8 ordu, berarentzako prestatutako materiala, etzalako gai, gelako klasa segitzeko, eta gero pasa ginean, beste estremoa, ja dena bukatzen da. Dena kentzen da, ez doka materialik apoioako, eta ez, ja bukatu joz etxeko lanak, jun fotokopiak atatzea. Lehenengo etarikoak esan ginelako hau martxan jartzen, tokatzen zaigu eskola askotara joatea formazio ematea. Eta horrendik gaur egun topatzen dut eskola askotan irakasleak esaten didatena, hau ez dela landu beharreko gai bat. Azkarrak dira eta zer, beharrak taskatenak beste batzuk dira, errefortzua behar duten beste batzuk. Hauek zertako dedikatu behar diegu baliabideak eta denbora azkarrak baldin badira. Irakasleek esaten zuten, alaian kaso, molestatu itezula, klasea moztu itezula, etxetik gehiagi eginala motibatzen, estimulatzen gendula gehiagi etxetik. Nahi galdera bat itxe balin badita alaiak, eta kai balin manaiz edo modu balin badukat erantzuteko edo informazioa emateko, nik eman ningo diot. Honeat horri nintzen eta kontuatu nintzen, zola jende gehi horrela ordundi, nola gara horretan neukan kuriosia pila bat, oso handia. Orduan, ni hasi nintzen investigatzen pixka bat, gaitasun altuei buruz, eta hola ikasi nun pila bat gaitasun altuei buruz. Orduan, pixkatu beto ulertu nulan ere burua, bueno, ez gehiegi, baina egoera asko zobeto ulertu nun, zen oski pila bat ikertu nun, gauza ezberdinai buruz, eta orduan, hasi nintzen igual, egoera orokorren, gaitasun altuak eukitza orokorren, pixkat gehiago ulertzen. Jan ere burua inoz ez gehiagi ulertu. Baina gaitasun handiko izatea ez du esan nahi azkarra izatea. Esan nahi du bere garuna beste era batetan funtzionatzen duela. Eta bai, askotan azkarragoak dira, sakonagoak dira bere planteamenduak eta beste ikuspuntu bat daukate, baina emozionalki eta sozialki arazo handiak eukitzen dituzte. Londresen gertatzen dela turista pila bat. Eta Dublinen ez hainbeste. Oso toki lasaia, polita, parkekin,
Autopresio handia dakate, izaten da, jende bat frustrazio maila oso bajuarekin, segituan frustratzen dira. Oie, zergatik eta beste soinu tren honek? Ezagutara, tren bada. Baina normalen trenek ez zuten beste soinu egiten. Ala... Non gaude? Gauza batzuk hasi nintzen iten oso goiz, bale? Adibidez, irakurtzea eta idaztea nahiko goiz, baita ere ibiltzea, baina hitzaitea oso berandu. Baina pardela kentzea, ebai, dena oso berandu. Hizketan hasi baino lehen loia idazten da izan, baina bera, ondoretzun hitzetzen, arduratze ginen gehiago. Aurrerapen egitaz baino, etzule hitzetzen. Gero baita ere egia da, nire klasekokin konparatuta osa batzuk nik iten ditula baita ere erresago, bai leno eta bai guain. Guain, hemen nire guaingo klasen daude pertsona batzuk, hemen diokatena pila bat. Zerakitena pila bat iguani baino gehiago. Eta noski, nire lehenoko ikastolan bazan horrela. Horrun ni nabarmentzen nintzen, gauza batzuk ez nekilako iten, eta beste gauzatzuk nekilako iten beste baino beto. Eta beste batutan ere bai, beraiek izan daitezke nahiko tiranoak, ez? Jode, nola zozu hau ulertzen? Si oso arresa da, Andereño meixo honi zeba galetze jozu zi, ez daki, galetu nik bakit eta nik... Eta horrek ere sortzen du, digo? 20 pounds, ene manems. Osea, izango liake 20 euro baino gehiago, ene manems. Entonces botes de manems. Welcome to London. Zuk probatuko zentun, eta nahi eskizkitzaten nahi beste gustatzen, zialako de almendra. Bai, eske Espainian eta Inglaterran saltzaituzten emanemsak dira diferentek. Espainian tienes de almendra, en Londres son puro chocolate, todo chocolate. Edo, alaia da oso intensare bai. Alaia eta aur gehienak gaitasun altuko dira oso intensok. Urrun bizitzen dute, gaur jandet, gaur bazkaltzeko zuen natillak, postre. Behantzako degual, egun handi bat. Degual, berek elekitintzako da, txorakeri bat. Urrun ze nola kontrolatu behar du, edo ez du kontrolatu behar. Zen behar du. Beha oso pozibali bada gaur natilla janditulako, bestekerin berkute errespetatu, baina, klaro, esaten bote baina hor, ze pasatzea gaur natilla jandituzulako, zer? Ez dituzu baina jaten, o? Urdun, intensidade horreke, beste gelakidetan, bere adinekotan, arazok sortu lezizkioke. Denborarekin begi bakarraren ondik eta norakoaz, jakin genuen kostatik joan zen ontzia galtzean. Badago mito bat, nik esate dala direktamente mito. Guk dakigula, hemen handiko pertsonak itala dena egiten oso ondo eta ez da horrela, nik lehen esan dut. Oso nahi izan aiteke azakit baizkuntzetan edo ingelesen adibidez, baina agian memorizatzen baz nahi hain honan. Zori naia da bidaiaren erdibidean, itxasora salto egin zuen, ez zer utzin gabe. Horrun gertatzen da, pentsatzeu bela ni naizela ezakit. Entziklopedia bat, igual klasen eitetakatz bat eta jendea behidatzen nahi arraro. Eta ez da horrela. Nik ezakidena perfecto egiten, asko sentitzen dut. Y que sople el viento del noreste y que arrastre todo contra el mar. Eban maezue, zerbait asko landuko izuena, hartu horrena gaiu bat abedatu Google. Negolek ez, talento hizkuntzarekiko, logiko, matematikoa, izaleike kinestesikoa, kirolari on bat, izaleike artistiko, figuratiboa, marrasketarekin lotuta, dantzarekin lotuta, eta gero gaur egun bebai, dago zenetik bebai ikasgai berriak,
tekno, legoak, robotika. Ni nabarmentzen naiz batez ingelesakin bene, orokorren hizkuntzakin. Zadidez alatetik euskera, euskera zer uste nabarmentzen naizenik gaitasun altuko pertsona naizelako. Euskera nabarmentzen naiz netorri naizelako iruratik, eta iruran beti hitzaita euskera, ze hola herri txiki bada, Gipuzkoan bihotzen dago, más o menos. Eta horruman, euskera pila bat hitzaitea, eta ina Tolosa ingurun eta bai, eta noski, Donostia hiri bat. Horrun diritan, euskara jaz dain beste hitzaiten. Zain askatitz batzuk, honek ez daukazer ikusenia, baude hitz batzuk. Edo geizketan gai bati buruz, da bai bururatzai beste gai bat, eta sartu jo elkarrezketan. Urrun horrekin helanin behar da, aberalaia guain, ez da garaia, edo bukatzen deunen hitzengo du gai honei buruz. Bio irudia, nik erabiltzaitutenak, hola iruran eta familikin eta etortzen naiz klasea esateitut eta inorkezitu lertzen. Adibidez? Kartapazioa. Zer da hori? Norbaite badauka kartapazio bat hemen. Kartapazio? Bai, estutxea bezala, exactamente. Ezin ez du gurutzatu errepide bat ez baldin bado zeurra bidea, semaforo bat ez baldin bado berden. Etzai burun sartzen, arau bat nola utzi leken. Nola puskatu leken arau bat. Araua dau, betetzeko. Nik ez pentsatzen, badiez hipersentsibilitatea eta injustizien horren amorratuta dotea eta horiek diara bakarrik espezifikoki gaitasun altuko aurrak eukitzaitu zenak, nik ez detola uste, baina ni horrelakoan endinez supersensible. Hau da, bai fisikoki eta bai psikologikoki. Ni naiz oso sentibera, eta itaren ni injustitziakin ikaragarri amorratzen naiz, da naiz urte bat, hola honez denboa bat, ikasten pila bat injustizia horiei buruz. Badiez, izan daitezke, arrazakeria edo homofobia, transfobia, baitare misoginia eta horrelako gauzak. Pila bat amorratzen ez, pila bat. Horrekin bakarrik ez, baina batez ere horrekin. Eta baita ere pertsona bezala eskratatzearekin. Ze gizarte honetan, pertsona pila bat ez dira kratatzen berdin, adibidez, behaien azal kolorea ezberdina dalako, o gustatzen zaialako bere generoko pertsona bat, o genero guztietako pertsonak ez dakigu, edo bere genitalak eta bere identitatea ez dialako berdinak, edo horrelako gauzangatik. Eta ni horrekin asko amorratzen naiz. Baita ere adibidez, honen bortxaketak, galdetzen zaie beti emakumei soinekoa duguna zen haukan, ze luzerakoa zen, ze jazten nahi zinean, ze edan zenun. Hori zergatik. Zergatik ez dugu galdetzen bortxatu du nahi, zergatik egin duen hori. Zergatik bortxatu joan emakumeari, edo gizonari, posiblea gizona bortxatzea baita ere. Ni holako azakin ikaragarri amorratzen naiz. Bestek ez daki baina ni, bai. Lamanaren kasuan, alde batetik oso gaizki dago, eta ni guain txertan esaten oso gaizki dago, justiziai da emakumeoi aizeartza bidaltzen. Hau da, ez da babesten emakumea, eta suposatzea babesten barrula emakumea, baina gizonak babesten. Hane, adimena ahalmen handiak dituzu. Horrek zer esan nahi du? Niretzako bizitzeko modu desberdin bat. Inteligentzekin lotzen da beti nik uste. Baina nik gehiago esanen nuke, hipersensibilitate aldetik, bizitzeko beste modu desberdin bat dela esanen nuke nik. Eske, justizia, ze aizaio gertatzen justiziai? Ze aizaio gertatzen? Aideala gizona defenditzen eta suposatzea marko lukela emakume defenditzen. Gero esateue, emakumek ez dutela salatzen eta marko lukela salatu denuntziar. Baina emakumek salatzeue eta esate zaie, o gezurra dala, eta emakume bate zergatik esango luke gezurra lakoa zaten gatik. Putada bat da?
Nik behintzat nire esperientzitik, oain arte bizitu izan dutenakin esanen nuke, da oain dela gutxi esanen nizuke, dela lastre bat niretzako. Dela bai, putada handi bat. Eta askotan, nahigo izanen nukela ez eukitzea. Oain esanen nizuke, opari bat dela. Baina bai, momentu askotan bai dela putada bat edo karga bat, igual. Karga bat, bai. Hola, gezurra, hola emakumean kulpa, zenoski beti da emakumean kulpa, ez da? Justizia pentsatzen du, bai ez dela beti emakumean kulpa, soinekoa oso motxa zeukalako, zikoalako bakarrik aletik gauean, o zikoalako alkohol pila bat edan da gero. Etxeko lanak ez dauzkat? I don't have any homeworks for tomorrow. Beste hon batzutako baina horiekin goitut. Eskola jazarpena jasanun? Urki juteko mantxo? Bestela ezin denik jutzure aurretik? Alea. Ta zuzaz aurretik? Hombre? Alea, que no estás coja, Ya. Pero, eso coja. Bueno, ez detoiko. Bueno. Nire nahiakin pila bat itzaitet gaizki eskola horretaz. Pribatua noski, baina aizai da zen zu historioako lomitxelenako. Hasi nintzen baino. Hasi nintzen baina zen un batu. Hasiko naiz berri abendu. Bueno, oaindik ez da momentu horri buruz pentsatzeko. Arralia, ni hasi nintzen urtarrien, Historia berrekin. Ni ez naiz hasi oaindik historia berrekin bakarukat, ideia, kontzeptua. Ni baztertua pila bat aldi sentitu naiz, bai han eta bai hemen. Zoritxarrez, eta ez hainbeste, ez han bezain beste, baina bai. Baitare, adibidez idatzi garret blog bateko artikulo bat. Zegoain, aparte de telebistan atea, eta gauza guztiekin ateako nez blog baten. Zer blog? Eskolan inbarran blog bat. Bapanota. Ez dakit, zaila naiz ulertzeko jauzkat gauza pila bat burun eta ezin dia ulertu. Nik ez ditut ulertzen. Ni hasiko naiz hemen hitz egiten, idazten eta ez dakit. Me va a convertir en un fenomeno. Espaldi ez ginen, etorri honeak horri gaitea, Ez, honea ez. Azken aldin trenbidean ibilia. Bai. Baina, kontu da ibiltzea. Bai. Bestela... Ondo etortze zaizu. Bai. Buru oso martxan izatet bestela eta kirola ondoren isildu iten da. Ola gaina atea eta despegatu jezea bestela. Asko launtzei gaina, gorputzen ekatzen batea, buru ere nola batxe isildu iten da eta... Asko daude bebai psikosomatizazioekin bebai, bai? Edo antzietateekin, urdurritasunekin, SM-ekin, tribako minekin, buruko minekin. Nik ezagutu nuen bebai, neska bat hau bai potentea zan, identifikatu nuen bebai DBH-en, eta buruak emotetzen hain buruko minak, oan bebai ingresatuta neurologian, basurtoko ospitalean probak egin, enda ez zeukan ezer fizikoki, baina buruak emotetzen buruko min asko. Eta lesionatuta dauna izenetan, ostra, asko nabaritut falta. Ze korrika azuan ezateatzen, ez da modu buru isiltzeko. Aritz, ane bezalako pertsona bat aldamenean izan da, zer ikasi guzu? Gauza asko. Batez ere oso sentioera, orduan, erakusten ditzu baita ere, gu daukagun harremana askotan, nire nahiko sentioera naiz, baina hitz egiteko moduk, ze esan, kritikak eta baita ere, bere burua oain arte bintzat, kritikak hartzen oso modu pertsonalian da. Eta besteko isildu itxezan da. Pazientzi zartzen, gero nik ikasi baita ere hitz egiteko moduk zaintzen, nik ere banitu nire aurre iritzik, adimen gaitasun handiko pertsonen inguruneo ze izan zitzezke, baina gero, nebea ezauta, kontuatu naiz ostra. Ez neukala idea handik zertzan. Gauza txiki batekin sekulako ilusio jongo, eta igual, neharrez hasiko zaizu, baina ez epaitu, utzi bere modura bizitzen gauzak. Inoiz ez dugu ulertuko, baina ulertzez badu, gutxinez errespetatu.
Azken geltokia Leitza herrian. Hane Intxausti eta Aritz Mujika bikotea ezagutzeko. Haneren sorterrian gaude, Aritz asteasukoa da. Adin berekoak 23 urte. Haurtzaroa eta nerabezaroa nola gogoratzen dituzu? Nik haurtzaroan oroimen onik ez dauket. Eskolan behintzat aspertu jen nintzela, oroitzen naiz, eta parte nun hartzen. Nik muebele bat izan nintzela pentsatzeta eskolan. Eta irakasle askotan oroitzen naiz, zeinek erantzunen dit, hanin Intxausti izan ezik. Etxetik ikastekin denbo asko bakarrik goiten naiz, etxen liburuta hartzen, da orduan buru ere oso martxan bakarrik zauden denba guztia, pentsatzeko aukazun denba gata. Bai, da oroitzen naiz batzutan, maien azpin iztegi eukitzen ginen, euskararako eta, bera klase ematen, da igual, iskin baten, iztegi atatzen nu, eta iztegi erakurtzen. Entreten ituz. Eta zer uste duzu lagundu diola neri txipa aldatzen? Berak momentu honetan bere ezaugarri horiek matxe ditu, ulertzen ditu, kasu askotan kontrolatzen ere ikasi dut, eta ingurukoan zahatoi sekulako abantaila. Blog baten uste dut, liburu bat bilatu nun, izan zen aurreneko aldiz ulertu sentitzea. Ze liburu? Demasiado inteligente para ser feliz. Ta, irakurtzen nun, da, bai, raun naiz ni, eta ulertzen nau, ez? Iazten nahenak ulertzen nau liburu. Eta, hone harpile, induten nahi liburu irakurtzen. Azkarregia zoriontsu izateko. Bai. Da gaina, liburun aurreneko parrafoan, kuestionatzen do, adimen gaitasuna handia dauzken pertsona bat gai den zoriontsu izateko. Eta askotan pentsatzen do, enaiz inoiz zoriontsu izanen. Eta frustrazio momentu, eta neharra, eta klaro, entatzen da, izan ditekela zoriontsu, ez? Askotan pentsatu izan duzu, gustatuko litzaidake burua inazkarrez joatea. Bai. Eta ez ikasteko momentutan bakarrik. Ze askotan ukutzen joz momentu batzuk, igual etxen zaude, eta ez dakit, eozin gauz iten ontzalako, o egun txarra ukiozolako, o burue oso azkar. Nik zentrifugatzen. Eta bera tola, eta ezin itzalie. Eta nik askotan egiten sufritun izan dut. Osa, igual, eta lotara sartzeko ere bai, gaben azkenen ez, bakarrik zaudenen, eta buru era martxan. Eta igual, ez gauze berdinekin baizik, eta mile idea desberdin batea, bombardaketa bat izanen balitz bezala, ze enaiz gai izaten bat hartu identifikatuta hori lantzeko. Osa, izaten die bombardeo bat, enaiz gai konturatzeko zein ze pasatzen zaiten burutik, eta asko agobiatzen ez, eta gaizki pasatzen dut. Bai. Ni ditziot mi manual de instrucciones, liburu horre. Jo ni holakoan ez. Eta izautu nahi banazo, da, tori. Wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? All the lonely people. Where do they all come from? Bueno, aurreko tailerretan emozioak landu ditugu, ez da? Bai. Gure emozioak identifikatzeko, zergatik dira garrantzitsuak emozioak ezagutzea? Zuizer? Gure burua kontrolatzeko. Gure burua. Sentitengoak guri ez menperatzeko. Euskal Herrian adimen handiko ikastetxerik baldin bada, San Luis ikastetxea da. Bai. Zenbat ikasle dituzue eta horietatik zenbat dira adimen gaitasun handikoak? Hau eskola txikila da tamainan, lerro batekoa da. Dazkagu 375 ikasle inguru. Eta gaitasun handikoak identifikatuta, gaur egun badaude estandar batzuk esateko, gaitasun handiak konsideratzen dugu hemendik gora bera tal, dazkagu 27. Adimen handiko hainbeste ikasle badituzue, zergatik da? Frogak beste eskoletan baino gehiago egiten dituzuelako? Egia da, guk lehenago lanean hasi izana honekin eta pixka referente izatea, eduki izan dula efekto llamada ditu leken batzu. Bere ikastetxetan ulertuak sentitu zirenak, berandu gotorri direnak.
Zeintzuk ziren zure interesak? Ba, dinosaurioak. Orain jende askok barregingo dau. Dinosaurioak, fantasia, rol jolasak, ni asko gustatzen zitzaizkidan, margotzea, plastika, oso trebean nintzen. Gauza biak nazten dituen, eta adibidez, kartulinarekin dado poliedrikoak egiten dituen. Kartulina eta pegamentoarekin. Horrelako gauzat. Mundu guztiak ikusi ditu Señor de los Anillos, baina nik irakurri nuenean 5. mailan, nintzen friki bat. Nola ikusten duzu semeen etorkizuna? Nik espero dana da zoriontsu izatea eta euren buruekin pozik egotea. Hortik aurrera, aukeratzen duten lanbidea, ezken niri berdin zait, benetan, Osea, berdin zait. Berdin zait, medikuk dian, edo albaitarik, edo idazkarik, edo okinak. Nola ikusteten ere buru etorkizuna, nik beti esatet izanetela 3 gauza. Alde bat, guaingoz, bale. Alde batetik Apple Store bateko langilea, ze Apple produktuk asko gustatu zaizkit, igual. Baita ere izanait irakaslea, horren igual irakaslea antzako ikasketak iten nahi nahizen bitarten, Apple Store o Media Market baten lanitet. Eta baita ere izanait aktivista, netik justizian kontra, justizian kontra pila bat pentsatzen dut. Eta nahi injustizian kontra hitz egin. Ze gauza batzutako niozkat privilegio batzuk ez, txuria izatean privilegioa, eta horren niko eralezake privilegioi hitz egiteko eta babesteko, txurik ezian pertsonak. Edo adibidez, transfobia, nire naiz trans pertsona bat, oza, nire naiz cisgenero, baina adez, transfobiaren aurka hitz egin dezaket ere lezaken ere privilegioa. Ez nuke ibili behar gehiagi, baita ere utzi behar zaila hotxa, privilegioi ez daukatenei ez da, baina nik nahiko nuke baita ere hori. Injustizian kontra, hitz egin, nire euskaten privilegio batzuk, erabili hitz egiteko injustizian hau. Teachers, keep on teaching.